Naiz irratian, bigarren kafea. Guztioi astelena da eta ze astelena. Gutxintxo txintxibili gara, baina zuetako asko ziur arabe euskaraz festan egon zinetela. Milaka pertsona giro paregabean murgildu ziren atzo Gasteizko Olarizuko zelaietan. Eguraldia lagun. Oiongo San Bizente ikastola laguntzeko izango da aurten bildutakoa. Ikastola hau sortu zenean Arabako Errioxako biztanleen 100% baino etzen euskalduna. Eta gaur egun lortu dute 140 gora izatea. Eta horregatik festa handia izan zen atzokoa. Eta kontzertu ugari, Ibilbedi, Janus Lester, Burutik eta Araba euskarazen aurtengo kanta konposatu duen EH Mertxe taldea adibidez. Tira, eta esan digutenez, baita gaiteroak ere. Kabitzen diren horietakoak mai gainean utzita bilatu dizkizu zuloa hor daude ondoko paretan. Baina eguna festarekin hasi genuen arren, triste amaitu genuen. Izan ere, iluntzan jakin genuen Koldobika Jauregi artista zendo egin dela, 74 urterekin. Jauregi eskarmentu handiko eskultorea zen. Alkizan bertan Urmara proiektuan murgilduta egonda azken urteetan adibidez. Eskultura lantzen zuen, zura eta harriarekin batipat, baina bestelako proiektuetan ere hartzen zuen parte. Esaterako, dantza filmean atretzo eta jantzien arduradun izan zen, eta zinegotzia zen Alkizan. Eta Jauregi dena da 2018 urtean etaren armagabetzea irudikatzeko Baionan inauguratu zen eskultura, arbolaren egia. Hemendik besarkada bat familia eta lagunei. Eman dizkitegun onak gure leiotik Zaldieroaren tirak atera dit Eguneko lehen irria daloit Gure aita sarean eskelak leitzen dabil. Eta eskultore batetik, bestera, hemen txelotura. Gaurko egunez, duela 55 urte, hau da, 1969ko ekainaren 17an, Jorge Oteizaren 14 apostuluak kokatzen amaitu zuten Arantzazuko basilikan. Proiektua 1950an abiatu bazuen ere, Eliza Katolikoak betoa jarri zion, eta basilika apostuluak bide bazterrean lurrean zirela zabaldu zuten 1955an. Elizaren arabera, proiektu abanguardista hark ez zituen betetzen arte sakratuaren jarraibideak. 1976an betoa altxabazten ere hasiera batean Oteizak uko egin zion bere obra kokatzeari, baina 3 urte beranduago iritz aldatu zuen. Eta gaur egun denontzat ikusgai dago obra bitxi hau. Arbolatxo bat jarroa lotuta, arbolatxo bat zazpi prailak zainduta. Oñatin zehar zartu zan, probintziara zuzen.
zuzen gure kamioian, armolan aldarrei heldu zebelan, botaten euren sermoia. Nik beste eskultore bat aipatuko dut, gaurko egunez jaio baitzen Xabier Laka euskal eskultorea Ondarroan. 1977an Gipuzkoako Aia herrira joan zen, han Reinaldo eskultorearekin ikasteko asmoaz. Une horretatik, Aiako tailerra izena izango zuen ekimena martxan jartzeko asmoa azaldu zuen. Esperientzia hartan beste eskultore batzuk parte hartu zuten. Imanol Agirre, Josean Ezenarro, Aitor Mendizabal, Mikel Campo, Miguel Etxeberria, Javier eta Iñaki Saralegi. 1982an Lakak tailerra utzi zuen, eta berea Andoainen jarri zuen. Eta 1982tik Euskal Herriko Unibertsitatearen Arte Ederren Fakultatean klaseak eman zituen. Niri bereziki zehar eskultura gustatzen zait, Leitzaran eta Oria ibaiak elkartzen diren lekuan. Ez da ibai Oria erreka laburme, erdoilurez betea anibiltzen ginen antzina. Hangoari pausuetan ez da Danubio deitzen, ez Nilo, ez Niagara, ibai zabal deitzen. Eta aurrengo efemeridiko protagonista etzen eskultorea, baina izan zitekeen. Gaurko egunez jaio zen Charles Ormond Eames diseinatzaile estatubatuar ezaguna. Arkitektura eta altzarien garapenerako ekarpen historiko esanguratsua egin zuen, baina emaztearekin batera egin zuen. Bikoteak sortutako diseinu guztien artean, esanguratsuenetariko bat Eames Lounge Chair deritzon aulkia da. Altzari bat baino, gaur egun eskulturak kontsideratzen dena. Charles eta Bernice Ray Eamesek diseinu industrial eta grafikoko arloetan lan egin zuten, baina baita arte ederren eta zinemaren munduan ere. Zinema? It's you, and I'm not getting over it. Darling, is it cool? From starving when it comes to this, I guess we're in time. If you're getting yourself well for me, I guess you're all mine. You're sleeping in this bed. Lotura, zinema bainoski, gaurko egunez jaio baitzen Ken Loach izenarekin ezagutua, ingeles zinema zuzendaria. Bere lanak estilo errealista batean gai sozialak garatzen dituztelako ezagun egin dira. Behin baino gehiagotan ikusi ahal izan dugu Ken Loach Donostian. 2006an The Wind That Shakes the Barley aurkeztera etorri zen. Gerora, Cannesko zinemaldian Urrezko Palmaren saria emango ziona. Nik beste aktore bat aipatuko dut orduan, Iker Villa Baraja, euskal aktore eta abeslaria. Ezaguna da Revolta Permanent Rap taldeko eta STR taldeko abeslaria izateagatik eta baita goazen telesaiaren 5. denboraldian Ander Etxeberriaren papera egiteagatik ere. Ikusteko zera soia, daukagula gure baita nor diktatzen duan goian. Ez du zentzuriko juak, ez du pisuriko dolak, inork ez daki zer den zuzera, esaita sola, inork ez daki zer den. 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 Horrek aitzaki ematen digu musika pixka bat gehiago aipatzeko. Adibidez, gaurko egunez jaio zen Philip Chevron, irlandar gitarra jolea, abeslaria eta konposatzailea, The Pogues taldeko kidea. 2013an zendu zen. Edo beste estilo guztiz desberdin batean. Gaurko egunez jaio zen Paulina Rubio, mexikarra abeslaria. Edo gaurko egunez grabatu zuela Dolly Partonek I Will Always Love You abestia. Bai, denok uste duguna Whitney Houstonena dela eta berak idatzi zuela, ez. Dollyrena da, gaurko egunez grabatu zen, eta Porter Wagonerri eskaini zion. Eta hau da, bere bertsioa. Bittersweet
Doinu honekin gaurko gonbidatuak aurkeztu beharko ditugu. Itxaso Treku Harri jasotzailea etorriko da gurera. Josune Belez de Mendizabal ere izango dugu gurean. Uste dut igerilekuetaz hitz egingo digula gaur. Giro ederra dago bai uretan ibiltzeko. Eta nola ez, puri-purian tartean telesail eta pelikulen gomendioak emango dizkizuegu. Etan Ximun Fuxekin ere arituko gara pixkatean lurrez estali lanari buruz. Horixe, astelena hasteko prest gaudela. Bueno, pres ez dakit, baino beste aukerarik ez dugu. Beraz, ekainak 17 ditu, astelena da, hau, bigarren kafea da, naiz irratia entzuten ari zarete, eta gu, zuekin egoteko irrikaz gaude. Ongi etorri guztioi bigarren kafea. Zuekin, June Romateti barguren. Egunon. Egunon. Eta zuekin, hoien amaitoren agen egunon. Egunon! Eta niko juri ez eizaran dia nauzue. Ongi etorri izan bezala, bigarren kafera. Kantu zenborutxetan sustraiaren trazaoan usturizko erreka bat begiak. Egunero egiten dugun sarrera egin behar nuen, baino txatean idatzi dute. Beraz, indiok errekidatzitakoa irakurriko gizuet, ze ezin dagoeto azaldu. Gu hemen 3, 10 eta 4, tira 10 eta 17 orain, txatean beste 2, zuekin bat egiteko asmoz, eta koreografian 16koa. Zuaitzak bezain soil, atzamarrak basa, ikusten ez dugunaren gaine. Bai, esaten digute ongi nabaritzen dela astelena dela, baino ongi ari garela, beraz, etorri zuek ere gurekin gozatzera, bigarren kafea hartzera, oraindik bigarren hartu ez baduzu, Guk ez dugu hartu, lehenengoa bakarrik, Junek, uste dut? Bi. Bi hartu dituzu? Vale, bueno, ondo. Bataz bestekoa igotzen, maiontako bataz bestekoa igotzen esan bezala astelena da, 18 eta egunero bezala maite ditugun gauzak, elkarban hartu nahi ditugu zuekin, beraz, June edo Iana nor hasiko da? June. Adibidez. Edo Juri. Adibidez. June hasiko da. Nire bilan errepasatzen nire asteburuan eduki dituten gauza ezberdinak maite duta bilatzeko, eta egia da, ezin izan detela aukeratu bat, ze asteburuan eduki ditut gauza ezberdin asko. Orduan pixkat asteburuaren laburpena egingo dut maite dut moduan. Ze nire asteburua hasi zen, larun batean izan da gure eskualeko klubeko eguna, eta sari banaketak, eta klubeko argazki nagusia, eta gero bazkaria, eta konturatu nintzen, azkeneko urte honetan ezin izan dut eskualean jolastu, baina, deskubritu dut aurrak edo, gazteak entrenatzea ere gustatu zaidala, eta hurren urtean hortan jarraituko dut, beraz, maite dut zatitxo bat hor badago, baina gero asteburu honetan izan dira gure herriko auzo bateko jaiak. Eta auzoa da oso berezia, beti dago, Tolosan beste auzotxoren bat baduzu, esango nuke nahiko independientea
dena ez da. Bueno, bakarra balitz. Bueno, guk badaukagu Gaztaino izeneko auzoa bere jaiak direnean. Zuk aipatu horretik ja jarri dute txatean. Aupa Gaztaino! Gaztainoko jaiak hasten direnean jasotu zaitu kartel batek jartzen duena ongi etorri Gaztainoko Republika Independentera. Eta bueno, jairik hoberenak gure herriaren inguruko herrietatik ere jende pila bat etortzen da. Esan beharra dago daukan berezitasuna dela parranda luze egin nahi baduzu tokirik egokiena dela, ze gaueko ordu bietan hasten da DJ Bull eta eguerdiko 12 arte behintzat han izaten da, eta jendea han berekin dantzan alik eta gehien apuratuz, eta Gaztainoko jaiak ere ederrak izan ziren, eta atzo Tolosako teirutean nire lehen aldiz atera zen, eta ona etorri ginen helmugan bera animatzera, beraz, nire maitu duta izan da pixkat asteburu guztia. Tokiz aldatzen ditu Eta zuku diana, zer maite duzu? Nik maite dut ez batekin hasiko naiz. Ara? Bai, eta pixkat oroar, edo, batzutan ikusten dut WhatsApparen bidez, edo, esaten ez diren, ahoz esaten ez diren, aurpegira esaten ez diren gauzekin gaizki ulertu asko sortzen direla, eta duela gutxi guk gure kuadrian eukidugu olako gaizki ulertu moduko bat WhatsApparen kontura, eta etzait bate gustatzen jendeak hartzen dunean 8-10 urteko ume baten jarrera, galdetu beharrean zer dagoen atzean, zer gertatu den, edo hitz egin beharrean, ez? Eta uste dut hor gaina barruan geratzen direla harritxo batzuk gero hitz egin gabeko gauza batzuk gerora begira, seguraski jende horrekin igual elkartzeko gogorik ere ez daukasuna. Orduan uste dut, ez dakit batzutan, ez, heldugoak izan marko genukela hitz egin, eta gero hitz egin ondoren, ateako ditugu ondorioa, baino pixkat aukera hori eman. Kontua zer da, norbaitek zerbait idatzi eta gaizki ulertu dela idatzitako? Bueno, ez horrela, hain horrela, baino... Baina WhatsApp atarteko, bai. Bai, WhatsApp atarteko, eta galdetu aurretik taldetik banoa, eta olako gauza arraroak, ez? Eta ez uste dut, ez genukela, heldutasun pixka bat gehiago erakutsi beharko genukela. Hori ez dut maite, eta gero beste alde batetik maite dut, ostiralean eukinuen Ika Teatro Antzerki taldeak, 35 urte eszenara begira dokumentala estrenatu zuen, eta 35 urte bete ditu konpainiak, orduan oso politia da, ez? 35 urtez Euskal Antzerki talde baten lana edo ospatzea, baina dokumental hau ez da beraien lana goraipatzeko, baizik eta sektoreari egiten zaion begirada bat. Eta sektoreari egiten zaion begirada honetan, jende asko hitz egin zuen, alderdi ezberdinetako, erakundeek, ekoizleek, aktoreek, sortzaileek, denetari pixkat, eta ikusten da, eta oso politia iruditu zitzaidan, hori ikusi ondoren solasaldi bat egon zen, eta solasaldian ateratzen guztia. Meloi asko ireki ziren dokumental hortan, uste dut arte eszenikoi begira, hausnarketarako bide bat eman dezakeen lana izan daitekela, eta batez ere elkartzekoa. Ze jende asko aipatzen zuen, mundu horretan, ez, oso bakarrik sentitzen direla askotan, edo pentsatzen duzula, ez, ni sortzaia naiz, eta niri bakarrik hortatzen zait hau, edo ni bakarrik bizi dut hau, ez, eta bakoitza bere burbuila txiki hortan dago, baina hor ikusi zen, askok egoera bera bizi dutela, iritziak partekatzeko beharra badagoela, eta uste dut eman zuela aukera pixkat elkarrekin zerbait egitekoa. Eta oso politia irutu zitzaidan, horri esker, agian bidetxo bat iriki daitekela hausnarketarako eta elkarlan eta saretze baterako. Marearen alde egin du iez, sare gabearen kate gehiago daude, gaueko arien babesean bare, sare gabearen Nik gaurko maite duta eskinen nahi diot Koldobika Jauregiren familiari, atzo gauean jaso genuen albistea bintzat, nik gauean enteratu nintzen, artista
Euskalduna hil egin dela 74 urterekin, bihotzekoak jota, utzi egin gaituela, eta maite dut eskaini nahi nion bere familiari, besarkada bat, orain, hitzek ez dute askorako balio horrelako uneetan, baina gure goxotasuna helarazi nahi diegu bere lagun eta senidei, eta aprobetxatu nahi nuen, Urmara museoa, esateko, oso maite dut bat dela bere horretan, ez? Koldobikak esaten zuen, Urmara dela txidaleku bezala, baino basatia, ez? Eta pixka bat, deskribapen hori, ez? Txantxetan esaten zuen, baino egia da, ez? Urmara bisitatzen balin baduzu, bada museo bat, bada zerbait zoragarria, beraiek esaten duten bezala, artea, natura eta gizaki alotzen dituen museoa dela, baino bazuela esperimentaletik asko, espazio bizitik asko, eta ez hain beste museo batzuk bezain zurruna, ez? Eta orduan, museo basati horren kontzeptu asko gustatzen zait, eta egia esan, Alkiza herri ederra da, eta bertan horrelako museo bate izatea, zoragarria iruditzen zait, eta nire maite dut eskaini nahi nion museoari, eta azkeneko 10 urte baino pixkat gehiago izango dira iriki zutenetik, han egindako lan guztia, eta horrelako oasia sortu izana, zoragarria iruditzen zait, eta horixe, maite dut horretatik abiatuta, maite ditut hemen Euskal Herrian horrelako ekimenak eta sortzen dituzen eragile guzti horiek, ez da herrixa, baina ematen digute, nolabaiteko zentzua, ez, gure herriari, eta ederra dela Urmara, ez dakit hemendik aurrera Urmara museoak zer bide hartuko duen, hor dago Elena Koldobikaren bikotea, baina ikusiko dugu zer bide hartzen duen museoak, eta gaur, horixe, maite duta eskaini nahi geniola, berari eta arteari, orokorrean. Eta hau esan da, pixkatola astelena, eta tono triste bat, eta ez dakite, aldatu egin behar dugu, beraz, idoia sentitzen dut, baino. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Ez dut inoiz ukatuko zer den onaino ekarri nauena. Ez dut inoiz atzen duko nor zen hain gerutzan ninduena. Ostatu zar baten xokoetan denetatik ikusten. June, konturatu naiz, hoienari azaldu egin behar diogula zer den puripurian. Bai. Claro. Inoiz etzea egon astelen batean. Ez. Hoiena ez da egoten hemen astelenetan, eta orduan agian ez dakiz zer den puripurian. Puripurian. Bueno, lehenik eta behin, izenak ez dauka zer ikusirik. Hasiera batean zentzua zuen, orain pixka bat zentzua galdu du. Nik ez nion kasurik egin izenari. Puripurian izena du orain datorren sekzioak. Egia esan atzo sekzioko protagonistetako batek izena aldatu zion, eta puripurian deitu beharrean Maripuri deitu zion. Bai, eta Maripuri hobeto edo nola? Maripuri gustatzen zaigu baita. Maripuri. Kontua da, astelenero hoiena egiten dugula sekzio bat izena duena puripurian. Aha, ados. Eta dela, puripurian dauden telesail eta pelikulak gomendatzen ditugulako. Ados. Kontua da, hemen batzuk pixkat vintage garela. Garela. Ni bai. June da, baino enuen kolektibizatu egin nahi nuen. Batzuk ea vintage pelikuletan, beste batzuk adinean. Bueno, kontuz, Eta orduan, alde batera utzi genuen agian asteburu honetan bertan estrenatutako pelikula eta telesailen gomendioak egiteari, eta hasi ginela, batzutan, 80ko hamarkadan pelikula hau estrenatu zuten, eta hau gomendatzera nator, normalen egoten da arrazoien bat, puripurian egoteko 80ko hamarkadako telesai hori. Beraz, mantentzen dugu puripurian. Beti dago behintzat aritxo bat tiratzeko. Zerbait badago. Beraz, hoiana
Gomendioren bat egin behar dut. Pentsatu behar dezu, denbora utziko dizugu. Oso ondo. Pentsatu behar dezu, edo telesail, edo pelikularen baten gomendioa, gure entzulei kontatzeko, eta... Bakarra goiuri. Bakarra. Gaur bakarra. Eta kontatu behar diozu nun ikusi dezakeen, ikusi bai daiteke, agian, harri bitxi bat daukazu eta soilik lortu daiteke merkatu beltzean. Baina, nun ikusi dezaken eta zergatik gomendatzen duzun, hori kontatu behar dizu. Vale, pentsatuket. Perfecto. Mina baino lehenago urtzena delako Eta kantu zibi gainontzeko minorekin Mina baino lehenago urtzena delako Eta kantu zibi gainontzeko minorekin Mina baino lehenago urtzena delako Eta kantu zibi gainontzeko minorekin Mina baino lehenago urtzena delako Eta kantu zibi gainontzeko minorekin Mina baino lehenago urtzena delako Alde erantziz. Amets Jordan Arrieta eta Egoitz Arbiola Albeniz. Azkenean etorri gara, Naiz Irratiak behartzuela etzekien programa egitera. Eta hemen izango gaituzue tarotaz hitz egiten, bizitzaz, zapalkuntzez, injustiziez eta beste hainbat gauzetaz ere bai. Alde erantziz, ostegunetan, arratsaleko 7:00. Naiz Irratian. It's you, and I'm not getting over it. Zer gomendatu behar digu June Romatetik Bargurenek gaurkoan? Vintage zatoz? Ala ez zatoz vintage? Ez, arronago, 2021 atera zen telesaionen lehenengo denboraldia eta bigarrena 2023an. Jo, nahiko ondo. Ondo. Ez da urtengoa, baina, joe. Bueno, hortxe. Ikusita aurrekoetan zer ekarri duzun? Bueno, baina ekarri detena 1985 izan arren, ekarri dutenak. Bai, oso ondo. Vale, beraz, 2021ko telesail bat da, estatu bat barra da? Bai. Asmatu behar deu? Ez, baina, bueno, pentsatu dut agian jolas politia izan zitekeela. Baina ez, telesail asko estreinatzen dira urte bakoitzean, beraz, asmatzea ezinezkoa izango da. Beraz, June, saiguzu zer gomendatzen duzu. Ekarri dudan telesaila, Ginny and Georgia telesaila da. Bueno, Netflixeko telesail bat da. Eta, bueno, Antonia Gentry eta Brian Howe protagonistak dira, hau da, bi emakume dira. Eta hauen pertsonaiek edo Ginny eta Georgia izena dute. Ginny 15 urteko alaba da eta Georgia bere ama 30 urtekoa. Beraz, bueno, kalkuluak egiten baldin badituzue, 15 urterekin eukizuen. Orduan, dena hasten da hileta batekin, Georgiaren bikotea edo bikote berriaren hiletarekin. Georgia da ama edo alaba? Georgia da ama. Bale. Eta, bueno, bikotea hiltzen da, eta Ginny, Georgia, eta duten, bueno, anaia eta semea, Austin izena duena, beste herri batera joaten dira bizitzera. Kontuan hartzen baldin baduzue, 3 izenak dira estatu ezberdinen izenak. Georgia, Ginny dator Virginia estatutik, berak Virginia izena du, baina Ginny da izen diote, eta Austin, Austin, Texas. Eta orduan, ikusiko duguna da, Ginnyren perspektibatik edo, berekin goazen bitartean, ikusiko dugu haien bizitza berria, nola iristen diren herri ezberdin batera, lagunak egin beharra, enkajatzeko behar hori, baino ikusiko dugu ere
Georgiaren, iragana. Serie hau esaten dutenez da komedia eta drama edo modura aurkezten dute. Egia da, agian dramatik gehiago duela komediatik baino. Baditu komediako tarteak, baino oso intentsua daen telesail bada. Georgiaren bizitza gaztetan etzen bat ere errazea izan, 15 urterekin izan zuen alaba, eta tartean izan zituen drogak, bere inguruan, drogak, erasoak, denetik. Orduan ikusiko da nola emakume honek dena egingo duen bere alabaren bizitza berea baino asko zobea izan dadin. Eta momenturen batean esango dio, nik txikitan ikusi nituen nire adineko gazte batzuk oso ondo bizitzen, ikusi nituen autobus batean sartzen denak pozik eskolako bidaia batean, eta nik nahi nuen zu autobus horretan egotea. Eta dena egingo dut autobus horretan egoteagatik. Orduan ikusiko da Georgiaren iragan ilun horrek nola eragingo duen Giniren bizitzan, Giniren gora berak ere ikusiko dira. Eta, izan daiteke agian hasiera batean nerabeentzat edo eginda dagoen telesaia, baino gogorra da, eta niri kostatzen ez dut bukatu. Bigarren denboraldiaren erdian noa, ditu bi denboraldi, bakoitzak 10 atal ditu, eta atal batzuk benetan gogorrak dira, ze Georgiaren bizitza edo izan daitekeena oso gogorra izan zen. I can't believe someone like you came from someone like me. Dad? Want me to kill him? That's not funny. It's a little bit fun. Bizka komediatik badu, eta non ikusi dezako, Jone? Hau Netflixen dago ikusgai, badu komediatik, ze behar du komediatik. Olako drama batek behar du komediatik, drama bakarrik izango balitz. Nik uste dut, atalak bata besteren atzetik ikustea zaila izango litzatekera. Beraz, hemen nire gomendio. Baina gomendatzen duzu osorik ikustea ez zuko ezela, erdizka utzi duzula. Ez dut erdizka utzi, ikusten ari naiz. Prozesuan dago. Lehenengo demoraldi osoa hilabete honen hasiera aldera ikusi nuen. Tartean ezin dut gomendatu, baina The Bridgerton sartu da. Ezin du gomendatu, baina berriro gomendatzen dut. Entzulari izango diogu, zagian ez ditu aurreko asteetako saioak entzun, ezin du gomendatu, jada gomendatu zoelako, Ez guk debekatu diogulako Bridgerton gomendatzea edo danadalakoa. Beraz, nabardura txiki hori. Hori, ikusi Ginny and Georgia eta Bridgerton. Oso ondo, Bi esan ditugo Yuri. Baina Bridgerton ja gomendatuta zeukan. Baina nien ez astelenetan etorri, orduan niri erabakitze asko kostatzen zai bizitzan. Ez bat kontatuko izula. Ezki gertorri da oiana petralduta, eta, venga, orduan, zuk komendatu, zer, txeran, esango dugu, June komendatu dela Ginny and Georgia, Netflixen dagoela ikusua, 2021 dela, eta, zenbat denboraldi? 2 denboraldi, 10 atalekoak. Bale, 2 denboraldi, 10 ataletakoak, beraz, hor gomendioa. Oiana Maritoren agambe, zer gomendatzen duzuzuk? Bale, nik gomendatuko dut telesail bat, oindala gutxi ikusi dut, eta egia da nahiko azkar ikusietela, Normal People ikusi dut, Movistarren dagoena. Liburu batean oinarritutako telesaila da, Sally Rooneyk idatzitakoa, eta nik liburua ere irakurria daukat. Ordun telesaila ikusi aurretik edo ondoren? Aurretik, bai. Lagun bateko gomendatua, irakurri nuen liburua, eta egia gustatu zitzaidala, asko gustatu zitzaidan, Salik idazteko duen modua oso modu naturalean idazten du, oso erraza egiten du, eta egia da sortzen dituela, gorputzean ezinegonak eta sortzen ditu liburuak berak. Zer kontatzen da historia honetan? Protagonistak dira Marian eta Connell, eta, institutuan elkar ezagutzen duten bi lagun dira, lagun edo, eta ikusiko duguna telesailan eta liburuan zehar izango da beraien harremana. Beraien harremana institututik, unibertsitate garaira. Orduan harreman horretan gauza asko gertatzen dira, konplikatua da oso harremana, akaso toksikoa izan daiteke momentu batzuetan, ez batzuetan agian pertsonaiak ulertzea kosta egiten da, edo zergatik berriz ere, harreman horretan sartu, baina aldi berean uste duzu elkar maite dut. Da, gorputzean ikuste dut horrek eragiten duela,
Seguraski konektatzen duzu agian irakurtzean edo ikustean ere zure harremanen batekin, egoeraren batekin. Orduan, uste dut badela telesail bat mugitzen duena, liburuan niri asko gustatu zitzaidan eta gero egokitzapena uste dut ondo egina dagoela. Gero kritikak eta irakurri ditut batzuk eta kaso batzuk esaten dute, ez niri gustatu zait nola dagoen egokitzapena egina eta gustatu zaizkit asko aktoreak. Aktoreak dira Daisy Edgar Jones, hori da Marian gorpuzten duena, eta Paul Mescal Connell. Pixka bat xaharrak institutoko ikasleen papera egiteko? Bueno, trailerran iruditu zait, nik ez dut ikusi telesaia, baina trailerran iruditu zait, pixka bat ja ez dula Paul Mescalek behintzat ez dula kolatzen institutoko aktore bezala. Ez, seguraski ez. Baina, bueno, niri ez ditain beste txirriatu, ze uste dut, iaia horrelako telesail guztietan gertatzen dela, ez? Ez dakit, edo zein gaztea 15 urtekoa egiten, eta 20 dituzu, 22. Bueno, hasteko nik lan egin deten telesaietan, esan nahi dut. Orduan, bai, hori, ez zait hain txokante iruditu egia da, bilakaera aldetik, bai institutuan daudenetik, unibertsitatean daudenera, berdin daude biak, egia da horrez dela adina edo antzematen ez, aldaketa hori. Baina asko gustatu zait, beraien naturaltasuna, musu, sexu esten asko daude, oso naturaletan esango nuke oso goxo edo zainduak ematen du behintzat, aztertu inbarko litzateke nolakoa izan den rodajea, baina orain garrantzia ematen ari zaio, ez? Olako egoerak grabatzeko momentua nola landu eta bar, baina uste dut oso txukun egina daudela, ez dago morborik, baina ikusten da dena, baina bai, uste dut hori oso natural eta polit egina dagoela. Gorputzean uzten du, bueno, niri utzi zidan, liburuak utzi zidan bezala, hori pixkat, baina, ez, hor pixka bat, baina, bueno, uste dut ez, liburuen artearen helburuetako badela pixkat eragitea, hausnartzea, orduan niri behintzat, eragintzidan hori. Orduan gomendatuko nuke ikuste, ez dakit bigarren denboraldi bat, egon daiteken hor ze hola, baina, bueno, baldin badago, banik, ikusikoet, seguraski. Non ikusten dezakegu Normal People, esan duzu? Movistarren, eta aipatzeko, nik euskarazko azpititulua jarri nizkion. Bai, berai Irlandarra da telesaia, euskarazko azpititulua jarri nituen, ez ulertzen, ez broma da. Batzuetan, bai, behar nituelako, eta euskarazkoekin... Bueno, eta aukera edukita, ez da askotan izaten euskarazko azpititulua. Eta orduan aprobetxatu nuen, baina onartu behar dut, akatsak aurkitu nituela. Enuke esango itzulpen gintzatik egindako akatsak, ni ez naiz itzultzaia eta batzuetan, bueno, badakitez, egiturak aldatu behar direla, eta baizik eta gramatikalki, bueno, egon aditzaren erabilera zenbaitetan gaizki, eta orduan hori uste dut pantaiak euskarazera idatzi dut dagoeneko. Uste dut olakoak lantzen ari direla, baina, bueno, uste dut horrere badugula, jarrai dezagun, azpitituluak euskaraz egiten, baina, bueno, pixkat, arreta jarriz nola egiten dugun, nork edo zerk egin duen, ez? Zerk hori xesan barruntze, batzuetan izaten da itzultzaile automatiko edo adimen artifizial edo horrelakoekin egiten dira batzuetan azpitituluak, eta... Bai, egia esan akatxoiek ikusten hori xe pentsatu nun, hau ez du pertsona batekin, edo pentsatu nun olako zerbait, baina kaso ez dakit. Baina, bueno, zain dezagun hori ere jakina. Horrekoan gertatu zitzaidan, euskararekin bereziki gertatzen da, ez? Hizkuntza zapaldua den einean, baina batzuetan itzulpenak ere, ingelesetik gaztelaniara ere gertatzen dira, eta ikusi nuen Bridgertoneko, nik ez dut telesaia ikusi, baina egiten dituzte sareetarako poster promozionalak edo horrelakoak, eta ingelesezko bertsioa zegoen, eta gero zegoen gaztelaniazkoa. Eta ingelesezkoa, gaztelaniazkoak, horrelako zerbait esaten zuen. Bera, erori egin zen, baino bestea gehiago erori zen. Eta, ez zeukan zentzurik. Kontua da, ingelesez literalki itzuli dutela, he fell first, but he fell harder, dela fall in love aditzetik. Hau da, bera, lehenago maite mindu zen, baino mutila gehiago maite mindu zen, eta fell hori, fell in love-etik, zuzena jarri zuten, erori, eta orduan bat lehenago erori zen, da bestea gehiago erori zen, eta ez zeugan zentzuri beraz, mesedez horrelako itzulpenak eta egin behar balin badituzue, kontsultatu norbaitekin, galdetu, eta listo. Manol, ze iritzia daukazuzuk, egunon Imanol González Gurrutxa, eta ongi etorri bigarren. Bakaxo, egunon, irurukote, zen muz? Ondo tazu? Oso ondo. Ja, hasi da, zure bizarra berriro ere agertzen. Bai.
afeitatu naiz, berriro azten nahi da. Bai. Baina ematen dizu zinema zuzendari kutsua ematen dio zure biboteak. Hori esan ba nizun. Osa, guain uste nuen esan martzen nula, honek ematen zitela. Ez, zure biboteak gehiago. Zer gomendatu behar diguzuzu, Ibonal? Gaur kontan ekarri dizuet pelikula bat, 2010koa, izena hola Buried, lurperatuta. Nire itzulpen marabilloso hauekin. Eta da pelikula bat, saiatuko naizena, spoiler asko ez zitzen, baino... Zaila da izango da. Bai. Baiz, gustatu ditzaiten gauza bat izan zen, spoilerra ematean arrazoietakoa izan daitekena. Hau da, pelikula guztia gertatzen da kutxa baten, barrun. Orduan, batzuntzako hau igual spoilerra izan daiteke, beste batzuntzako ez, baino bai, irutu zaiten... Trailerran ikusten da, ez da? Bai, baino, klaro, aipatzea bukaraino... Dena ezko... Klaro, hori da. Bueno. Orduan, alde batetik da, kutxa baten barrun esnatzen dan gizon baten historioa, nun hasiera baten ez dakigun zergatik da honor, ez dakigu beha zein dan, ez dakigu kokatutare kutxa hori nun daon, eta pixkanaka, informazio guzti hori jakiten jutegea. Esan bezala da pelikula bat dena kutxa baten barrun gertatzen dana, eta iruditu zait inungo momentutan ez dala gelditzen ez aspergarri, ez redundante, ez ezer. Iruditu zait gidoi aldetik daola lanketa oso on bat inda, aktoretza lan ikaragarri bat baita dauz, pantailan behintzat Ryan Reynolds bakarrik agertzen da, eta bea esnatzen da kutxa horren barrun, eta bere ingurun dauzka 4 objektu. Mugikor bat, pizgailu bat, linterna bat, eta beste zerbait gehiago gaien zakitena. Eta hori, mugikor horrekin juten da dei ezberdinak iten eta informazio guztia bilatzen. Momentu hortan... Poligrafo bat izan daiteke? Iruditu zait trailerrean ikustea baduela zerbait idazten ari dela. Bai, kutxan bertan idazten dula, eta egia da, guandela gutxaitu naizela bere podcast bat entzuten, eta hortara, horregatik ikusi etela pelikula hau, eta bere podcastean komentatzen zituen gauza gehienak... Zeinek, Ryanak? Ez barkatu, zuzendariak, Rodrigo Cortés. Zuzendariak komentatzen zituen gauza asko, oso interesgarri iruditzen zaizkiten, eta nahi nun ikusi hori nola pantailaratzea lortu zuten. Eta hori, esan bezala, iruditzen zait dala pelikula bat oso ondo landuta dauna, eta Ryan Reynolds aktore bezala oso ondo dagona. Ze hori, azken baten, bea bakarrik ikuste dugu pantailan, eta mugikorren bestalden entzuten ditugun ahots batzuk daude. Baino hori, objetuna ez dakitzatik aipatu deten, baino... Trailerran bertan agertzen da, bintzat, trailerran agertzen da, ikusten dugu dagoela lurperatuta, eta jartzen du horrela esaldi batzuk agertzen dira, dela mugikor bat, bizgaioa, ez dakit zer, eta ez dakit zer. Nik ez dut ikusi, ez dakit ikusiko nukeen. Hau da, beldurra ez, baina bai agobio sentsazioa eman dit trailerra ikusteak. Ryan Reynolds kutxa batean sartuta, gainera traileran ikusten da mugikorra bateria gutxikin daukala, horrek niri gaur arratsaldeko 5 ni bateria gabe nagoenean, horrek agobioa sortzen dit nire buruari. Edo goizeko batetan gertatzen dela, gaur ere gertatu zait. Baina pentsatzea, kutxa batean egotea horrela, ez dakit esaten duzu ezuek neskak. Nik egia da, ikusi nuenean trailerra eta bere garaian eta esan ona, interesgarria dirudi, baina enintzen jun ikustera, eta uste dela olako zerbaitengatik, ez? Pixkat esaten nun, pixkat igual klaustrofobikoa izango da, ikustea bera ere, edo sentitzea hortzaudela. Baina, kuriosidadea ere badaukat, ez? Egia da, nola gauzatu pelikula bat, olako egoera batean, ez? Trama nondi joan da, bere puntua ere izan dezak, eta zuk esan ez oso lan hona egiten dula berak, orduan, azkenan bera da, dena. Orduan, hor behar dezu potentia. Egia da niri gustatzen zaizkidala asko, leku bakar batean gertatzen diren leku bakarra pelikulak. Normalean iruditzen zait, autu hori egiteko sarta izan Bartzelona, eta gaitasuna eduki behar duzula. Eta orduan, zuzendari edo, lantalde ona edo kalitatezkoa egoten dela horrelako pelikulen atzean, ze ez da batere erraxa. Orduan ez da
edonor ausartzen hori egitera. Daukagu, ez, 50 hamarkadako 12 hombres sin piedad, 12 Angry Men baita gertatzen da dena gela batean, eta sekulako pelikula da, izugarria da. Gela batean, eta gainera txuri beltzan, gaur egun askok esango lukete, ze aspergarria, oda, ez dira gelatik ateratzen, eta gainera txuri beltzan dago, eta baino izugarria da. Aurrekoan ikusi nuen, kontatu nuen zinegoaken baitan, film labur bat, bikote homosexual bat, baineran sartuta, eta han ez dira ateratzen bainu gelatik, eta ederra pelikula baita ere, beraz, xarma berezia edukitzen duten leku bakar batean gertatzen diren pelikulaiek. Bai, eta egia da, zuek komentatzen zuten klaustrofobia sentsazio hori nik momentu batzutan eukinula, ni ja de por si klaustrofoba naiz, eta egia da momentu batzutan sentitzen nula, baino gero baita, ez dakit podcasta entzun izanagatik, edo ja bizkat analizatzen jartzeagatik, sentitzen ikusten aber nola garatu zuten grabaketa guztia, eta gidoia aztertzen, eta aktorea aztertzen, eta egia esan, ez zaiten bate klaustrofobikoa hain. Baino bai, egia da, sentsazio hori ondo transmititzen dula, eta azken baten hori dara bere helburua. Buried, Ryan Reynoldsek antzeztutakoa, non ikus daiteke? Ikus daiteke Rakuten TV-n. Wow. Bai. Ez dakit noiz baita ipatu dugun Rakuten TV puri-purian saioan. Negetin ez alternatiboa. Beti. Rakuten TV dago, alokatu egin behar da, edo ez plataforma eduki behar duzu? Bueno, alokatu daiteke, erosi daiteke, eta plataforma nik nola ez dauketen, ez dakit, baino... Bale. Ez jakiteagatik. Oso ondo, hori gomendioa. Ni nator gomendatzera Mother's Instinct, edo gaztelaniaz ez dakit, Vidas Perfectas, horrelako zerbait. Mother's Instinct, jatorrian. Lassie, did you ever see a lassie go this way and that? Theo? When Theo was born, I couldn't even hold him. I was afraid I was going to drop him. I'm a terrible mother. You're a wonderful mother. Ez dakit hau txengatik rekonozitzen ditezuen, baino pelikula hau gomendatzera nator, bereziki bi antzezle hauengatik. Anne Hathaway eta Jessica Chastain. Beraiek ja zoragarriak dira egiten duten, edo zer gauzetan, ez? Duela aste batzuk komentatu genuen Anne Hathawayen pelikula bat horrela pixkat, bai, nerabentzako edo egina, baino hontan drama thriller psikologiko hontan biak izugarri daude, beti egiten duten pelikula guztietan bezala. Zer da Mother's Instinct? Bueno, kontua da, daudela bi emakume hauek, esan bezala, Anne Hathaway eta Jessica Chastain bizilagunak dira. 60ko hamarkadan girotutako pelikula bada, beraz, ja, horrekin, nik uste dut, ez dudal beste zer esan behar pelikula saltzeko. Hau da, bi aktore puska hauek, eta 60ko hamarkadako estetika da zinemaren, ez dakit, zinemazaleentzat, harribitxi bat, ez? 60ko hamarkadan kokatuta esan bezala, bizilagunak dira, eta bi seme dituzte. Batek du bere semea, eta bestak du bere semea, eta oso harreman polita daukate. Halako batean, eta ez da spoilerra trailerran bertan agertzen da, Anne Hathawayen semeak istripu bat edukitzen du, erori egiten da, eta beraz hil egiten da. Eta orduan hasten dira, Anne Hathaway eta Jessica Chastain elkarrengantik aldentzen. Kontua da, antza denez, Anne Hathawayek pixkat, errua edo botatzen diola bere bizilagunarako garaiz ziritsi bere semea salbatzera. Eta orduan hor gertatzen da, bien arteko banantze bat, pena bat ematen da, ze hasieratean sekulako harreman politia daukate, eta hor hasten da susmoa, ze Jessica Chastainek pentsatzen du Anne Hathawayek, mendekua nahi duela, berak sentitzen duela, zerbait, errua botatzen diola berari, bizilagunari, eta orduan, ez duela, ez daukatela oso harreman ona, eta orduan zerbait egin nahi duela Anne Hathawayek Jessica Chastainen familiarekin. Eta horraino kontatuko dut, eta ezin du gehiago kontatu, ze jana belarrik tapatuta ezin naiz konzentratu hitz egiteko. Uste da laguain arte gertatuan lehenengo aldia,
baina izan da superpolita. Osea, non behidatzen Juriri baitzen. Ezin nun, itzein. Kontatzen eta dena. Eta errepente begiratu eta eskubitara, eta oian nazion hori. Belarriak mugitzen demora guztin, soinua bere baitan sortzen. Kontatu dut soilik trailerran agertzen dana, Baina lehen haitu gaitz egiten, niretzat trailer askotan dana kontatzen da. Orduan, trailerra kontatzen baezu, dana kontatuko ez niretzat. Bale, hemen ez da... Trailerra ikusita ere, ez da dena kontatzen, Klabe zerbait entzun detela. Berandu hasi nahi zer belarriekin. Barkatu gai Juri, pelikula batzuk baita oso ondo daudela zerotik ikustea, eta ikusi dezu igual poster bat, edo ikusi dezu titulua bakarrik, komendatu dizute titulu batetik, eta esate dezu, venga, ikusiko eta aukera hori emango diot, nire lagun honek komendatu diten pelikula hau. Piskat, trailerrak azken baten die, zuri konbentzitzeko pelikula bat ikustea juteko, edo teleser bat ikusteko, edo abar, baino baldin badezu lagun bat konfiantzazkoa, eta ikustu badezu pertsona horren gan konfiatze dezula nahikoa, esateko, bale, ez dut ezar ikusi behar, eta ikusi behar pelikula. Bai, nahi azken aldien gertatzen zaite, eta gaina, izugarri gustatu izan zai beti zinemara joan, eta trailerrak ikustea. Baina azken aldien, sentitzen dut, informazio gehiagi jasotzetela, eta esatet, takila ikusi nahi, diaia kontatu, eta orduan, nahiagot batzutan, hori, iritzia, ikusi hau, bale, ez da. Osondo. Orduan, gomendiokin gehatuko nahi Juri Barkau. Gomendio da Modern Instinct ikustea, zinemaretoetan dago oraintxe bertan, beraz joan zinemaretoetara ikusi eta gozatu. Guk aurrera egin behar dugu, goza asko ditugu eta kontatzeko. Eskerrik asko, Imanol. Aur. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Zerbaitetan sinestu nahi nuke baina zakar da giroa ez baietan ainestu datorroraina Iztura azmeko Latxaga jauregia antzoki bihurtu da azken asteburuetan. Izan ere, Ximun Fuxek idatzi eta zuzendutako Lurrez estali lana antzeztu dute bertan aktore profesional naiz amaterrek. Euskal Herrian, ematen aldiogu behar eta merezi duen garrantzia laborantzari. Galdera hori izan liteke antzezlanean aireratzen denetako bat, baina badira beste 11. Horien inguruan hausnartzera garamatzate holtza natural honetan aritzen diren 12 aktore eta beste hainbat pertsonaiek. Maiatzaren 31 izan zuten estreinaldia, eta ordutik astebururo Euskal Herri osoko jendea hurbildu gara lan berezi hau ikustera. Eta berari buruz hitz egiteko tarte txiki batean bada ere, telefonaren bestaldean antzezlana idatzi eta zuzendu duen Ximun Fux daukagu. Egunon, Ximun? Egunon. Zer modu zaude ondo? Oso ondo. Bueno, beste asteburu bat, 3 egunez egontzarete ostira larun bat eta igandean bertan antzezten, zer moduzkoa izaten ari da jendearen harrera? Oso berezia izaten ari da, antzezlana berezia da, leku bakarrean emaiten baita eta jiran joenten antzezlan bat. Baserri batean antzezten dugu, Benafarroko erritik batean izura deitzen dena, eta astapen batean 3 asteburu blokeatu genituen antzezlana emateko, eta luzatu behar izan dugu 5 asteburura, eta dena bete-betea da. Orduan, agera, neko beroa, jendea gogo zibiltzen da, eta deika, ari da, etengabe, edo idazten mailak lekuak ukaiteko, beraz, zerbait bereziak gertatzen da. Ez naiz publikoaren representatzaile leial eta fidel bat, inoretzen tortzen, gaizkita hola, baina uste dut zerbait berezia gertatzen ari dira, obra honekin, leku honetan, eta seguruenik garaiari lotua ere baita.
Nik onartzen du ni bertan izan nintzela, estrenatu zen asteburu horren larun batean, eta zuk esaten zenuen bezala, ze berezia den bertan ikustea, gainera nik uste dut bereziki ere ordutegia aukeratua dagoela, arratsaldeko 8:30 hasi, iluntze hori naturalki ikusten da, ondoren argiztapen berezi badauka, eta uste dut horrek sekulako esperientzi polita, sortzen duela ikuslearengan. Jakin nahiko nuke, nola hasi zinen edo nondik abiatu zen proiektu berezi hau? Zaila da erraitea zehazki, ez dakit zer egiten duen txipan obra bat entzateko, baina uste dut gure ofizioa dela airearen zaporea kontatzea. Hotz, sentitzea zertan dagoen giroan, nundiren kezkak, irrikak, gogoak, etxipenak jendeen artean. Eta bada momentu bat, sentitzen dugula, badela gertatzen dela zerbait laborantza munduan, eta batera sumindura haserre oso importante bat laborantza munduan. Hasi nintzen idazten obra hori, Europa asutan jauri aurretik laborantza gaiarekin. Genekien hortara ibitziko zena, baina sentitzen zen bai, bazela zerbait jasanezina gure munduan, eta bazen gogo hori hau tratatzeko Euskal Herritik ikusita, eta laborantza hain geizki tratatua izanik, pixka bat gure kultura edo hizkuntza bezala, biak uztartzea zeren bada, simbolika edo mito bat, hor baserrian errotzen dela gure kultura, gure jakituria, egin moldea, gure sustraiak hor direla, eta hori bali nolatan hain geizki tratatzen dugu. Orduan pixkat bi horiek lotzea, bai hizkuntza kultura eta agrikultura edo laborantza, eta ikustea horrek nora garamatzan. Orduan hasi gira pixkanaka gure inkesta, artista inkesta egiten, eta joan gira hainbat laborari ikustera, eta ikusteko eta galdeteko, entzuteko nola bizitzen intimitatean, eta pripakiak pixka bat atera arazteko, sentitzeko zer dagoen hitzen gibelean eta sumindura horren atzean zer dagoen edo zer humiliazio motak, zer esperantzak, zer arrotasunek sortzen duen edo biziraborazten duen gure baseria edo landa eremua. Simon, obraren inguruan hizketan. Orain, azkeneko ordua, oinatz aizpuru kazalduko digu egunon, oinatz? Egunon bai goiuri, egunon entzule guztia. Batez ere Gasteizen asteburuan izandako bortxaketa baten ustezko egilearekin epaileak zer erabakitzen duen gaude zain, 18 urteko gizonezko bat atxilotu zuelako ertzaintzak, larunbat goizaldeko 3:00 abisua jaso ondoren, bertara joan eta emakumea hartatu zuten eta erasotzailea atxilotu 18 urte ditu eta atozen orduetan espero da epailearen aurretik pasatzea. Gasteizko Ibailakuako auzo elkartea deituta bizilagunek elkarretaratzea egin zuten atzo, erasoa gaitzesteko babesa helarazi diote biktimari eta adierazi dute ez dutela inolako erasorik onartuko ez euren auzoan ezta euren festa barruan ere. Hortik aurrera, gaur basare sozialak orain ikusten baitugu, dolumin mezuz beteta, Koldobika Jauregi atzokoan ezustean hiltzela jakin genuen Iluna Barrean 74 urtorekin disiplina anitzeko artista eta sona handikoa Urmara museoaren sortzailetakoa hain zuzen, sortzez alkizarra, 40 gora urte manditu harri, egur, metal eta paretak zizelkatzen mota guztietako materialak eta teknikak erabilita, figuraziotik abstrakziora eta espresionismora. Bere artelanak munduko hainbat museo eta espazio publikotan daude, Europan hasi eta Japoniaraino, Guggenheim Bilbao museoak ere, bere obra erosi zuen bere bilduma iraunkorrerako. Soraluzen inauguratu zuen, hain zuzen, azken bere erakusketa, Oreka Art Galerian pasaden astean eta Jauregi bera han izan zen. Gararen espolioari aurre egiteko ere, ekimenean buru belarri jardun zuen eta etaren armagabetzearen biharamunean argitaraturiko Aizkora eta Arbola lanaren egilea izan zen Koldobika Jauregi. Azken agurra emanaz beraz, sare sozialetan azken orduetan ari gara entzuten bata eta bestea. Eta txerriz hitz egin behar dugu, baina ez bi hankako ez, lau hankako ez berriz, hain zuzen ere, Europako Batasuna Txinatik datozen auto elektrikoa zergak ezartzeko aukera mahai gainean jarri ondoren, Txinaren erantzuna etorri delako, iragarri du Europako Batasuneko txerrikien importazioa zigortu dezakela. Hain zuzen Txina delako
txerriki gehien jaten duena kontsumitzailena, hango ekoizpena ez daielako nahikoa kontsumoa estaltzeko, eta 2019tik 22 Txinako ekoizlek arazoak izan zituzten txerri izurriarekin. Azken urtean berriz ere gora egin du barne ekoizpenak, baina hala ere iaz 1.700 milioi euro txerriki importatu zituzten Europako Batasunetik. Espainia da hornitzaile nagusiena, Danimarka eta Herberekin batera. Ez da espero Txina eta Europako Batasunen arteko merkataritza gerra gogor bat, baina bai ordea zenbait proiektutan haien kontrako hartu emana izatea. Europako Batasuna dakizunez begiz jota ditu Txinako eguzki panelen eta haize erroten importazioa, eta Txina berriz luxuzko autoak eta koinakak. Azken produktu horri buruzko ikerketa uztailean zabaldu zuen Pekingo gobernuak, neurri handi batean Frantzia izan zelako Txinako auto elektrikoen gaineko muga zergak bultzatzen zituena. Merkatua ikusita esan bezala, ikusiko da zer ematen duen honek. Hauxe beraz, lagunok momentuz kontatzeko genuena. Eskerrik asko, guk hementxe jarraituko dugu koinaka edaten eta bigarren kafea egiten, oraindik gauza asko ditugu eta aipatzeko Ximon Fuxekin. Ximon, eskerrik asko, hementxe jarraitzen dugu. Ari zinen ez, pixka bat kontatzen, laborantzak, egokiegia edo, ez dugula oso tratu ona berekiko, eta hori guztia lantzeko egin dituzuela, elkarrizketak eta laborari ezberdinekin. Jakin nahiko nuke badagoen zerbait bereziki deigarria egin zaizuna, beraiekin, hizketan aritu zarenean, eta horrez gain, ea lana ikusteko aukera izan duten ondoren, eta zen mezu edo jaso duzun haiengandik. Bai, laborari asko etorri da, gure obra ikustera. Oso anitzara, gure publikoa oso anitzara hor, bat etorritzen da Euskal Herri osotik, benetan osotik, etorritzen Arabatik, Zuteratik, Lekeitiotik, Bilbotik, leku guztietatik etorritzen zaigu, eta baita bertatik ere baita. Eta laborari desente etorri da, Euskal Herri guztitik ere baita, gaiak hainbat ertze dituelako. Bada parte bat idunagoa dena, eta bakartasunak ekartan duen gauzarik tragikoena ere laborantzan, eta itolarriak ez zer eragin ukan dezaken gure laborantzan, eta bat laborantzan ere diren langileen gat. Zetorri zaizkigu asko gero mezuak ukan dudan esaldi errepikatuena izan da ez da hitzik. Horaik anaitzen, momentu batean, zerbait pasatu zela hitzetatik obra honekin. Zederra, horrelako mezuak ez, eta gainera ez da hitzik ez, 3 hitzetan zenbat esaten den aldi berean, ez da? Esaten zenuen publikoa ere ez, oso anitza, eta begira, orain esan duzula, bai da zerbait oso berezia sortzen dena horrez, armaia batzuk jarrita dituzue, eta egia da bertan dagoen jende guztia, hizketan entzuten duzunean ez entzuten da euskara leku guztietako, eta zederra den ere horrelako bilgune bat sortzea azken batean, leku Euskal Herriko txoko ezberdinetako jendea bertan elkartzea. Jakin nahiko nuke pixka bat aktoreekin nolakoa izan den lana horrelako leku berezi batean, egia da ikusten ditugula aktoreak batetik bestera korrika, espazioak oso zabala da, espazio bat ez da oholtzatxo bat, ez? Nola bizi duzu zuek horrelako leku batean egitean, eta nola egin da lanketa aktoreekin? Oso berezia izan da, aktoreak jadanik oso anitzak dira, hor ere Euskal Herritik etortzen diren aktoreak dira, eta bat dira amatoreak, profesionalak, laborari pare bat ere baita barnean, izan da lana berezia lekuarekin bat egiteko, lekuak berez asko adirazten du, eta pertsonai bat da gure historioa. Orduan, izan da egokitzea lekuari eta bat besteari ez da aurkakoa. Hori izan da, lanketa berezia. Gero, antzerki lana oso arkaikoa da, artisautza lan bat da, eta saiatzen da, eta aurkitu arte bide egokia. Beraz da, lan asko, denbora asko, eta entzun eta ikusi, besterik ez. Eta esan duzu, aniztasun horretan, ez da txoko ezberdinetako aktoreak, hori ere ze ederra den ikustea, ez? 12 aktore, beste sorpresaren bat edo beste ere badago, lekua ere aktorea bada, argiztapen magiko hori ere nola landu duzue adibidez horrelako leku batean argiztapena?
teknika guztia, erronka zen, teknika guztia ez agerian. Eta ez inposatzea gure antzerki teknika lekuari ustea, utzi berzen lekua hola. Ordan, zailtasun handiena zen, ez ikustea, eta foko bat, eta bozgora gailu bat. Maiza, fokoak, eta bozgora gailuak, eta orduan hortik askira. Eta gero, behar ginoen aski lastero hartu gira gaua etorri arau, beste zabait gertatzen zela gure gorputzetan, eta horrek baimentzen zigula poesiara edo pinturara biltzeko. Bai. Egia da, hitz egiten entzuten zaitu danean, ez? Ni ara bidaiatzen ari naiz, eta egia da esaten duzun hori guztia. Nik gogoratzen dut, bertan ikusten egon, eta batean ilundu, eta batean argi hoiek, eta nik enun foko bakar bat ikusi, egia da. Eta momentu ere batean, tantatxo batzuk ere erori ziren, baina aurrera egiten da. Oker espanago, entxeguetan ere eduki zenuten, egunen baten euriarekin, eta kasu horretan, ez dakit egunen bat tokatu zaizuen euriarekin emanaldian, ez, azkenean nahiko ona egokitu zaizue, azken asteburuetan? Ez duken ditugu bi egun euri zaparda ederekin oso indartsuak, eta egin dugu aurrera, zinpeki, egin dugu aurrera, laborantzan aurrera egiten zetera, hori zen apostoa ziratik, eta ensaiotan berez maiatzan ensaiatu dugu, eta maiatzan nahiko euritxoa izatea Euskal Herrian, eta beraz egin dugu zinpeki aurrera egokitukira euriari, eta emaiten dio puntu tragikoago bat gure obrari. Bai, guztiz. Aipatu duzu, hasiera batean 3 asteburuz aritzekoak zinetela, joan den asteburu honetan, amaitzekoak zineten Oker espanago hasieran, baina luzatu duzuela ekaina bukaera arte. Baina ez dakit, etorkizunera begira ere, berriz ere honi heltzeko ideia egon daiteken edo hori ikusi egingo den. Ideia izango zen, arazoa izango da aurrekontua. Oso, egiazko funtsezko aurrekontu bat behar da, eta Euskal Herrian Euskal Kulturarentzat eta funtsezko aurrekonturik emaiten olako obrak sortu alizateko. Hori sortu alizan dugu 23 edo 25 txosten diru laguntza txosten egine, baina gero ez dut ikusten udaletxe edo programatzaile bat hortara prest dagoenik, ez dagoela dirurik Euskal Herria, ez da egin progre bat, baina ez da volontate politikorik, horta edo hausardia politikorik niun ere Euskal Herrian nolako sortu alizaiteko pena, zeren publikoak merezidu eta Euskal Jenarteak merezidu, holako erronka edo palio artistikoak main gainan ezartzea, baina hori erabakiguneetara eta ez da iritzi oraindik. Hemendik deialdi hori, ez, edo ohar hori ere zabaldu behar dugu. Eta guk zuri eskerrak eman tartetxo hau guri eskaintzeagatik, eta batez ere nik olako erronkei aurre egiteagatik, horrelako apostu interesgarriak burutzeagatik, ez, eta gainera nik uste dut baduela, asko berezia lan honek, eta gero ez, elkartu egiten duela jende asko, aniztasun handia dagoela, eta maitasun askorekin egindako lana, eta eskerrak, horrelakoak behintzat zuek, ez, aurrera eramaten dituzuelako, eta guri gozarazteko aukera ematen diguzuelako, beraz, eskerrik asko, kakapila, hurrengo asteburuetarako. Bai. Eta bigarren kafea hemen egunen baten, Ximun, egin behar dugu tartea datorren ikasturtean. Etorriko naiz. Ondo. Ja, hor, demora eskatzen dut, baina etorriko naiz, beti plazatzen dut naiz. Eskerrik asko. Zuri. Ez ezala zauritu, hemengo ertzainor, zure nina, joan bedi behingoz. Ez ezala zauritu, hemengo ertzainor. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Oroitzen naiz lehen txikitan, ardurarik gabe gebiltzan,
lagunekin gure herrian, egunero nora ezian, lehen bostetan jolas parkian. Gure herriko plazak doinu eta kantuz betetzen ari zela ezagutu genuen itsaso treko. Laiotz taldearekin batera herriz herri eta holtzatik holtza aritu da, eta orain itzal erromeriarekin jarraitu du bere bidea. Plazetan arekin dantzan izaten dira ikusleak, baina orain festa giroaz gain badu plazetara gerturatzeko beste arrazoi pisutsu bat. Esan bezala arrazoia bada pisutsua, treku abizena bizkarrean duela aritzen baita harri jasotzaile lanetan itsaso. Baina gehiegi luzatu gabe aurkeztuko dizuegu. Egun hon eta ongi etorri bigarren kafera itsaso. Kaixo, egun hon, eskerrik asko. Egokitu mikrofonoa zuk nahi duzun mugitu zakizu pixat beraxeago jartzeko, horrela atzera, agian gorak ikeratzen zaizu, horrela zu, egon eroso, hemen, kafea eskaini dizun horbaitek? Bai, eskaini date. Vale, listo, vale. Ba, listo, orden ezta. Listo, ez? Guk nahi dugu gure gonbidatuak eroso egotea. Ba, bueno, itxaso, esan dugu, harri jasotzaile lanetan hasi zinela, baina, bueno, galdetu nahi nizun, ea beti izan duzun plaza gertu herrikirolen mundua, ea zerbaitekin lotzen duzun edo lotura hori baduzun hasieratik. Bai, bueno, nire aitona harri jasotzailea izan zen, eta, bueno, apustu asko irazitako gizona izan zen gaina. Atxare ibili izan, baina plazetan ez. Eta, oain mani. Eta nolatan, hasten da plazetan aritzeko gogo hori edo nola hasi zinen harri jasotzaile? Ba, hoi kasualia izan duzan. Oso relazionatua dago gainea nire musikari ibilbideakin. Lehengo Laiotz taldeko bateri jolia oso zalia zan, da elkarrekin herrikirola ikustea juten hasi ginen, da atentzioa ditu ziten. Da orduntxe hasi nintzen. Eta nola hasten da horrelako gauzaterako entrenatzen norekin hasi duzu bideo hori? Nire lehenengo entrenamendua Ostolazako eskolan izan duzan, horri nituen bi entrenamenduola, baino geho ez dautu nun Luxarbe, nire gaur egungo entrenatzailea, eta, bueno, etxetikan gertu eta aparte oso relazio onain genuen, eta behakin hasi nintzen. Esan behar dugu, agian entzuleak jakiteko ere, ikusten ari zaretenek ikusiko duzuela itsaso gaztea dela. 21 urte dituzuz, ez da? Bai, 21. Horrelako entrenamendu baterako suposatzen dut hasieratik ez zerela harriak altxatzen hasiko noski. Nola hasten da bat prestatzen horrelako harriak altxatzeko, pixu hain handiak altxatzeko? Bueno, gimnasion, ez? Nik uste danak bezala, bueno, oain bai jende asko crossfitetik datorrena badao, baino ni behintzat gimnasion. Eta geho zuzenen, behin entrenatzailean etxia junda hor harria. Eta nola izaten da harria entrenatzeko entrenamendu bat nolakoa izaten da? Bueno, lehenengo beroketak, ez? Da, geho nik adidez, nire kasun, jo nintzen Luxarben etxea eta beak egin duzian bola jasotzen ikasi arte ondo, ez tezu beste harrik ikutuko. Da, orduan txasi nintzen, bolakin juten nintzen, da bakarrik bola altxatzen nun. Da, geho behin ondo ikasitakoan, hasi nintzen beste harri guztik altxatzen. Zenbateko pixuan ari gara hitz egiten, zenbateko harriak izaten dira hasierakoak? 50 kilo, minimoa. Eta, bueno, egia da, agian gaur egun herrikirolek ez dutela lehen zuten fama edo lehen agian plazak beteagoak izaten zirela. Gaur egun nolakoa da ingurua, nola mugitzen da? Bueno, eske nik uste hori aldatza idala. Eske niko hain plazetan da jende asko ikustet. Ebai, nik uste horrek relazioztua da kala oain plazetan emakumeek atea izanagatikan leno plazetan gizona bakarrik ikustezian, ezintzan ez da pentsatu, harri jasotzen emakume bat plazan ateago zanikan, oain dela 50 urte. Baino gaur egun gaineak gaztetxoak ebai, badaude, eta horrek nik uste jendiak asko animatzeula. Hori galdetu nahi nizu nolakoa da, beti ikusi ditugu, bai aizkoran, bai harria jasotzen, bai, bueno, dena delako herrikiroletan gizonezkoak ikusi ditugu. Nolakoa da emakume izatea mundu honetan orain pixkanaka ari zarete zuen artean ere saretzen, ez da? Bai, esango nuke oaintxe bertan herrikiroletan iraultza bat, aidela gertatzen. Hainbeste emakume herrikiroletan ez dira inoiz ikusi,
Gainean ere entrenatzaileak orain 74 urte azka, beak esaten du, bere garaian, beak etzula ez da imaginatuko emakumeek plazetan ikustia. Eta, bueno, nik ikuste ze oso politia bezala, eta lehen esan dean bezala, jende asko animatzeala oain herrikirolak jarraitzea. Eta txapelketak gero eta gehiago dira. Lehiatzera ere eman duzu pausoa, ze plazetan, lehiatzen da ere. Aurreko batean Berriozarren izan zinen, ezta? Nolakoa izan zen txapelketa? Nola bizitu zenuen? Nik, gaizki pasan nun, Horrelakoak ere izaten dira, ez? Dena ezin da politia izan, naiz eta gustokoa izan egiten duzuna. Bai, txapelketak ja presio bat jartze dizu, ez? Baina niri aparte eske lehenengo aldia zan, plazan, nire debuta zan. Orduan presio bikoitza. Eta hor sartzen dare bai abeslari bezala oso txikitati jardu naiz plazan, 7 urtetatik. Eta normalen jaso izan ditudan kritikak edo positiboak izan dira. Eta nik nahi nun aztan beste modalitate baten, kasu honetan harri jasotzen zala plazan ateatzen bandin balintzan, maila on bat eman, ez? Ze nik kasu honetan plazai errespetu bastante jot. Iruitze zait plaza ateatzen baldin baztea lan txukuna egitea izan bardula. Eta horrek bai presio asko jarri zian gainean, Eta, hasiko zen lehiaketa eta nola joan zen txapelketa pixkanaka gaizki pasatzen ari bazinen ere irabazi zenuen. Bai. Hasieran oso urduri. Entrenatzailea eskerrak onduan nun, eta horrek asko lagundu zian, bere hitzak asko lasaitu ziaten. Plazan ateatzeko garaian, entzutezun momentutikan txirrina, ez dakit, nire bizitzako 2 minutu luzenak izan zian. Baina, egia esan lana, igual posible nun hobetoin, baina gustua gau nintzen. Irabazi zenuen txapelketa eta ikusi egin dituen sareetan agian argazkiak, bideoak, zoriontzun, baina ikusi nuen ere zure sareetan partekatu zen dituela argazki batzuk dedikatoria txiki batekin, ez da? Berezia izan zen agian txapelketa hori irabaztea edo, behintzat lehen plaza hori irabaztea. Bai, oso berezia. Enun espero txapelketa irabaztea, baina, sorpresai beti politia izatea, ez? Eta atxei dedikatu nion. Eta, irutze zait, onduan ez dagadan arren, beak indarrak emate izkiala, eta, behantzako juntzan. Eta, aipatu dugu, emakumeak plazan geroz eta gehiago ari zaretela, eta lehen sarreran aipatu dut, txalekoan baduzula, treku abizena txalekoa ere, emakume batek egindako txalekoa da, ez da? Bai. 301 izenako marka daramazu. Agian horrek ere ematen du, emakumeen gandik tiratzea, ez? Bai, Maite Peruren aztu biturri izena du, txaleko gile horrek, eta da, Inaxio Perurenaren alaba. Eta oso politia iruditzen zait, beak orain dela gutxi jarrizun sare sozialetan, nola bea emakume izan da ez da inoiz plazan ate, ez? Daukan anaio, daukan aita horrekin. Beak esatezun begi guztik bere gainean izango ziala eta presio handioi ezingo lukela ondo kudeatu. Da, nahi iruditzen zait, beak indun ibilbideare oso politia dela. Azkenen elkartzeitu bere amaren ariak eta bere aitaren ariak proiektu horretan. Eta, nahi oso politia iruditzen zait. Eta harri jasotzaile munduan, bere pintzelada ematiare hortxe. Izan genuen hemen, bigarren kafera etorri zen Maite, eta hori ez, bere proiekturi kontatzen zigun, amaren ariak eta aitaren ariak, eta nola 301 kilo sortu zuen, eta nola, plazara ateratzen ez den hau sartu, baina beste modu batera mundu hontan sartu den, kontatu zigun, berak banketxe batean egiten zuela lana, eta lana utzi, eta proiektu honekin jarri zela, eta orain ikusten ditugu, orain plaza batera joaten balin bazara, eta ikusten dituzu desafioak, eta ikusten dituzu, ez da gitatzo Karmele Gisasolak ere irabazi zuen, eta hortxe bere 301 kilo, eta ja bera ere bada parte, herrikirolen imaginarioan hor dago 301 kilo. Bai. Eta, galdetu nahi nizun ere, horrelako kirol batean asteak izango ditu ere bere gora berak,
entrenatzen hasi eta tarteren batean izan zenuen ez beharren bat, berakadaren bat, pasada hor tartean zerbait? Bai, ni hasi nintzen entrenatzen 2022ko urrian, eta 2023ko otsailean, txapelketa bat prepatzen nahi nintzala, lesio bastante potente bat izan nun, eta egon nintzen hilabete batzuk geldirikan, oian, geho gurpildu naulkian bai, oso gaizki pasan nun, eta ja pixka rekuperatzen hasi nintzanean, udara etorri zan, eta kontzertuz josita egon nintzen. Orduan, egon nintzen urte erdi bat ola harria ikutu gabe. Eta gero buelta hon nintzanean, psikologiko kire bai zaila izan duzan. Beldurra o ez dakit, hain gaizki pasanun. Eta horre bai berri zen, entrenatzailea izan zen nire dana, momentu hortan. Eta, horrelako tarte bat gero ala ere, plazetara itzuli zinen, eta, irabazi duzu lehen txapelketa hori, inguruak nola jasotzen du horrelako albiste bat, bai lagunek, familiak, herrikoretan hasiko naiz, plazan lehenengo aldiz parte hartuko dut, bertan izango ziren, ez da? Bai, lagunak eta familikoak eta izan itun apoiatzen, oso eskertua behaiekin. Hasieran hasi nintzanean, bai lehenengo etxian kontaunun. Hasi nintzanean nione inorri ezer esan. Zebanekin erantzuna etzala oso positiboa izango. Eta kontatu nunean etxian, ama behintzat oso ondo etzuna hartu. Anaiak nita azparrez, da launak seituan untziko nulakuan. Baino ez. Jarraitu nun, da gaur egun asko apoiatzea jate, eta eskertzekoa da. Beraz, plazan, bai kantuan, bai harrian izango dituzu jarraitzaile majoak. Nola ikusten duzu hemendik aurrerakoa? Zen baduzu bidea oraindik egiteko, ez da? Bai. Udara dakat kontzertuz josita, eta exhibizioke bai. Eta, eske ezin naizke jau. Hoi bai, zaila da musika eta kirola uztartzea. Azkenen musikako lanak gau ez da, eta gero entrenatzeko komerik nekatuta, eta, baino nik esateten bezala gustoko maldan aldaparik ez. Itxaso, mi esker guztionak hartzeagatik benetan interesgarria iruditzen zait, hain, gazte eta emakume harrian ibiltzea, eta espero dut bidea bintzat luzea izatea, lesio gabe tartean, alba da bintzat. Itxaso, gauza bat esan behar dugu agurtu aurretik. Idatzi duela, deitu duela entzule batek naiz irratira, esateko Itxasoren aitan oso laguna zala, txentxo, eta Itxaso zoriondu nahi lukeela. Beraz, Itxaso, bai, nire ni emozioa hori naiz. Unkitu naiz, eta txentxoren partez zorionak, esan bezala zure aitaren oso laguna zala, eta zoriondu egin nahi zintuela. Vale, eskerrik asko. Ara, Oiana, hemen ze hartu zaigun bekatoros bat? Hemen gurekin da Dom, Euskal Ilustratzaile Grafiko eta marrazkilari feminista bekatorosa, guk dakigun arte behintzat, alduden Nafarroa berean jaioa 1994 urtean, eta hainbat
proiekturen artean akaso ezagunena Bekatorosak liburua bera da. LGTB komunitatearekin lotutako beste proiektu batzuetan ere ari da hemen Baxe Nafarroan. Nolatan hasten da proiektu hau, edo nolatan sortzen da gogo hau? Eta gero berriz itzuli nintzelarik Euskal Herrira, egiten nuen lana Glasgondeia askien ganatua zen. Baina iduritzen zaitan, pixkat egetxe egizela han egiteaz, eta Glasgoko gizartea biziki queer baita, eta transidentitatea biziki azkarra da, LGTB-tasuna orokorki ere ikusten da denetan, kajikan ere biziki presentzia polita badu, eta beraz berriz itzuli nintzelarik etxera, pentsatu nuen, orain, ene aldi zerbait egitea, nahi nuen liburu bat egin, berriz maite mindu nintzen ene lehenbiziko amodioarekin, eta... Histori hori iruditzen zaigu, fascinating. Entregara kotxean komentatzen lehen, eta izan da, osea. 10 urtez entxatu niz berarekin izaitea, eta memetu batez errandit, bai, ados, hola eginen dugu. Eta beraz horrek, imandit Alimaleko kuraia olako proiektu potolo bati lutzea ere. Bekatoros kontzeptua liburu honetan haratago doala edo ez dela kristautasunak bekatari deitzen dion horri referentzia egiten dion kontzeptu batez, beste leku batetik hartu duzula. Bai, hori da lehenbiziko abiapundua, erraitan umezala ni edo erlijio horretan bizi izaniz eta biziki azkarki, gande guziz dioeten nien mezara, eta apesa egiten zen eskolara, sutitu behar ginen egunan apesa, jaun apesa, eta nana. Txipidanik deia ikusi nuen Eliza etzela bat ere leku on bat emazte bat entzat. Eta onuk gutiago LGTB pertsona bat entzat. Eta beraz, enetzat bekatuan bizitzea da, pixka bat txiste bat, gehiago da erraitea askatasunean nahi dugula bizi. Ene ustez, bekatuan bizitzea da ere plazejan bizitzea, adibidez, lanari buruz, adibidez, pentsatzen girela gizarte batean zeintan lanaz sofritu behar dugun, eta hori biziki giristinua da ere erraiteara lanaz sofritzea eta dirua egitea sofritzean, eta adibidez, nik lan egiten dutalarik biziki maite duten lana eta zupat ere sofritzen, eta beraz hori ez da lana. Zeta lana egiten duzularik behar duzu sofritu, eta berzenaz ez duzu lana egiten da plazeja. I don't see what she sees, but maybe it's 'cause I'm wearing your cologne. Gure webgunean eta podcast plataformetan entzungai. Naiz irratia. Soñean ta kontu kutxuna. Neomatarrek esaten duten bezala, abesti honetan, entzuten ari garen abesti honetan, kontu zaharrak abestian, arretaz entzun nahi ditugu kontatu behar dizkiguzunak. Beraz, Josune Belez da Mendizabal, Fernandez de Garaialde, hobeto esan da, Miren Josunez, bestela txatean, herri eta ingo digute, Miren Josune, zuk kontatzeko dauzkazunak, entzuteko, pres gaude hemen egunon. Egunon, eskak ze modu zaudete, ondo? Hementxe, akelarre bat montatu dugu. Ze ondo, ni berandu ailegatu naiz, baina gustora sartuko nintzateke orain akelarre batean espabilatzen naizen, ze astelenak ze gogorrak izaten diren, ez? Energiarekin nahi diozu heldu astelenari, baina gero soaz, aldapan dira. Ziartek ere abesti baten esaten duela, astelenetan bizitzeko gogoa edukitzea iraultzaia dela. Hortxe gaude. Nik ekarriko izkizuet, txiribuelta honekin hasteko iruzurrak, fake news horietakoak. Aurrekoan aipatu genuen hemen bat txartela, zuek daukazue olako zerbait ere bai, ez da? Garraio publikoan ibiltzeko. Mugi, hori da. Hemen bat txartelarekin erabili dezakezu tranbia, erabili dezakezu beia, bebai, dala autobus elektrikoa, eta aurreko astean, Gasteizko udalak iragarri zuen kontu zibiltzeko zehantza WhatsAppez,
mezuak ailegatzen ziren eta horri zerbait eman da edo baieztatu eta horrek ekartzen zuela diru galera azken finean. Eta hori aipatu nuen baina aste honetan ere bai beste zerbaiten berri eman digute eta kontuz beitu, adimen artifiziala gai hau nik uste askotan jorratu dugula edo hor gure zalantza, gure hausnarketa, gure gauzak, bale. Bueno, iruzur bat honi esker edo honen bidez. Zer eta ahotsa klonatu, ez? Norbaiti deitu eta zuk esana bai, hau da, hauxe. Ezagutzen duzulako, zure ahotsa ezaguna egiten zaizulako, eta horrekin nahikoa delako. Bueno, pues kontuz, ze Gasteizko gotzaindegitik abisatu dute, telefono bidezko deiak egiten ari direla eta iruzurra dela. Zer eta bikarioaren ahotsa klonatu omen dute, adimen artifizialaren bitartez, eta orduan, ez dakit Fidelei edo Eliza gironetan ibiltzen den jendeari, zer eta mezuak baino deiak egin, eta esan, ai, urgentziaz behar dugu dirua. Eta, klaro, jendeak fede honez, alan egiten du. Orduan, kontuz, ze hori iruzurra da. La llamada divina bai, baina bikario honen ahotsa, ez. Orduan, hori kurioso iruditu zitzaidan. Gero ja lagunen artean hasi ginen brometan, kaixo, hori pentsatu bat. Bai, a ber, ez dakigu nork egin duen iruzurra, eta iruzurrak egitea gaizki dago, baina, hor egongo zen pertsona talde bat, edo pertsona bakar bat esaten, zein erabiliko dut, zein izango ban amua, eta esatea gotzain bat aukeratuko dut, eta honen ahotsa hartu eta iruditzen zait, aizu originala behintzat, ez? Oso gaizki, iruzurrak gaude noski, eta oso gaizki, eta iruzurra jasaten dutenak biktimak dira, eta pena asko ematen digute, noski, baina, puntu bat originaltasunari baita, hori ere aitortu behar da. Egia esan bai, nik gauza bera pentsatu nuen, esan nuen, estrategia ona, ze, klaro, azkenean esaten duzu, zeinek, dirua eskatzea laguntzeko baldin bada, ez? Elizak holan eskatzen badu eta gotzainak edo bikarioak, nik ez dakit oso ondo zein den ezberdintasuna bat eta bestean artean, baina ez dakit ze mailaketa edo ze jerarkia den hori, baina hortxe daude top-topean, eta hauek, klaro, eskatu zure komunitateari dirua laguntzeko eta urgentziaz gainera, zelan esan ez, ezta? Orduan, niri estrategia bezala iruditu zitzaidan bikaina. A ber, gaizki. Bueno, ez zara leku honen ere etorri Josune, jakiteko, gotzaina eta bikaria eta, baino Google-i galdetu diogu, eta Googleek dio bikarioa dela gotzainaren auxiliarra. Horrelako zerbait. Bai, hori gartzen du. Bai. Bueno, nik gaztelaniaz topatu dut, esaten dut que el vicario general es, dentro de la jerarquía de la Iglesia Católica, un auxiliar del obispo en su diócesis. Esan enuen ideiarik ere. Vicarioa, ez goiuri. Google, eskerrik asko esan Google. Bueno, pentsatzen dut, egongo zela, originaltasuna eta ipatu dugu, egongo zela, arrazoi antropologiko bat, ez? Eta badela agian gotzainarekin harremana duen jendeak, edo oso fededuna den jendeak, ohitura gehiago edukiko duela dirua emateko, ez? Elizan ematen baten zara ezetara eta dirua ematen duzu, xixtan uzten duzu, Caritas edo horrelako erakunde batekin kolaboratzen duzu, eta horrelakoak, orduan, agian, aseguratu nahi zuen behintzat, pertsona horrek bazutela, ez? Karitatearikiko behintzat loturaren bat, eta dirua lortzea agian errexagoa izango zela. Pentsatzen dut. Bai, horregatik diot oso estrategia ona dela, ez? Azken finean, hor pixkat erruki hori edo erruki zaitez eta klaro deitzen duzu eta nola ez duzu badirurik emango. Niri gertatu zait, ez dakizuei, aipatu duzu Goiuri nola elizetan, mezetan, hileteetan, bebai, batzutan pasatzen dute saskia, ez? Dirua usteko. Eta ni gaztean nintzenean, elizara juten nintzen, bai, danok daukagu un pasado, eta, klaro, beti dirua ez bazenun pesetarik, pesetaz ari naiz, klaro, oso gaizki pasatzen nuen, ze bankutik, zu eseritza zeuden tokitik, pasatzen zen saskia,
eta karo, klin, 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 nabaritzen zen, ez? Erritmo bat ere bat zeukan, esan dut, bota du, ez du bota, ui, pertsona txarra, gaiztua. Bueno, holaxe, orduan, hori oso kuriosa iruditzen zait. Eta, bueno, aurrekoan, amonaren hiletan, pasazuten, harritu ninduen, hiletan ere eskatzea dirua. Hiletetan beti pasatzen ere. Bai, ez dakitze, bueno, enuen bota, eta gero ze gaizki sentitu nintzen, esan nuen, ama. Amonak ze pentsatuko duen etaz, bueno, ze gauzak, ez? Baina ze nolako presioa batzutan, dependeta nun zauden, tokiko ekintza batean edo jardunaldi batean baldin bazaude, egizu ikusten duzuna edo ez, edo bueno. Baina diruarena hortxe, ez? Bai, entzun duzu Keanu Reevesena? Oso eskuzabala dela, irakurri dut beti, ez, baina ez dakitze, azken berririk badago edo? Keanu Reevesekin gertatu da gauza bat, antza denez emakume espainol batekin maitemindu da. Eta emakume horrek 700.000 euro eman dizkio Keanu Reevesi. 700.000, hau da, etxea hipotekatu, beste etxe bat saldu eta dena, dirua lortzeko. Keanu Reeves faltsu batengatik. Hau da, estafa bat, haure atzo agertu zen, emakume bat, antza denez aktorearen oso zalea zena, gizon bat jarri zen berarekin harremanetan, uste dut orain ere adimen artifizialaren bidez Keanuren ahotsarekin, eta esan zion maiteminduta zegoela. Berarekin maiteminduta zegoela, emakumeak aipatu du gaur elkarrizketa batean, Keanuk esan ziola, ez zuela bere bizitza imaginatzen bera gabe. Ai, ama. Eta emakume honek dena sinetxi eta dena jan, eta orduan, etxe hipotekatu eta dena egin du, 700.000 euro, pixkanaka, dirua ematen joan zaio, guztira 700.000 euro, kontua da, hasiera baten, Keanu honek esan ziola, zuela dirua horrela paraisu fiskal batean, eta hortik ateratzeko diru hori bitcoin batzuk behar zituela ez dakitze horrela, eta orduan emakume honek, 80.000 euro mantzizkion. Gero, behar zituela 60.000 hegazkin pribatu batentzat. Gero, behar zituela ez da izen bat 1.000 ordenagailu bat erosteko John Wicken gidoiak idazteko. Eta horrela pixkanaka, 700.000 eurora arte. Eta noiz konturatu da emakume hau dena faltsua zela? Aeroportuan geratuta omentze duen, eta etzen azaldu Keanu Reeves. Eta orduan, hasi omentzen, susmatzen, zerbait gertatzen ari zela. Hau da, atzoko kontua, eta 700.000, eta egia esan, sareak erdibituta daude. Batzuk noski, pena handiz ez, lehen esan dugun bezala, emakume hau, biktima bada, eta iruzur baten biktima bada, bigarrena da, pixka bat, ze puntutaraino ez da, jendeari pena ematen dion, horrelako zerbait sinitsi duen pertsona batek, ez? Guaz gara, epaitzera sartuko, baina, usaia badu arraroa, ez? Keanu Reeves batek, nik uste dirua behar ez dula. Eta, behar izan da ere nik uste dut, ez ezagun bati, ez egizen bat kilometrotara bizi den ez ezagun bati dirua eskatzea baino beste metodo batzuk edukiko dituela Keanu asko. Zelan pentsatzen du emakume honek, bera denik, ez nahi dut. Ezagutzen du bere hautsa? Edo pentsatzen, igual osoan baldin bazara, ez? Uste dut Telegram bidez jarri zirela harremanetan, eta... Beitu, aipatu duzunean Goiuri esan duzu, Keanu Reevesen inguruan beti albistea dira bera oso eskuzabala dela, ez? Lagundu omen du jende pilo bat, oso gaizki pasatu omen du, ez dakite buruzari naiz, hori ez dakite emaztea hil zitzaion, umeren bat edo beste bebai, eta beti... Nik holan, Facebooken eta olako gauzetan Facebook, ze nagusi naizen, agertzen dira olako albiste batzuk, en plan de Keanu Reeves, bere urte betetze egunean, eta kalean, ez dakit, bertan bizi den norbaiti, zerbait eskaintzen, eta horregatik, arraro egiten zitzaidan, bestea, bera eskean ibiltzea. Eta, baina, ez dakit. Batzutan, begira, etorri zait burura abesti bat, ustut barrikadaren azala.
esaten zuen, una mentira agradable es muy fácil de creer. Ez? Zentzu horretan, zu zara oso zale, oso fan, eta, auskalo. Bueno, nahi duzu sinesten duzu, baina ez. Bueno, Josune, ez dut zure txiribuelta sekzioa baitu nahi, baina azkeneko kontu bat. Baita iruzurrekin erlazioa duena eta harremana duena, eta ja, ez, hori bai hau dela, benetan interesgarria entzuteko, ze hau benetan da originala. Ingalaterran, 65 urteko emakume bati iruzurra egin zion beste gizon batek, esan ez, entzunadi, astronauta zela, eta dirua behartzuela Martera joteko. Ez, lurrera itzultzeko. Bera, kanpoan zegoela, eta itzultzeko, gure planeta maitera itzultzeko dirua behartzuela, eta orduan iruzurra egin zion. Bai. Mentxe ari naiz irakurtzen. Ez Britaniarra esan dut, baina ez emakumea da Japoniarra, Higashiyomikoa da, 120.000 biztanle dituen hiri batekoa, eta 65 urte ditu, internet bidez ezagutu zuen astronauta honek eskatu zizkion 4,4 milioi yen, direla 30.000 euro, gutxi gora bera, ordaintzeko koetearen eta aterrizajearen gastuak. Eta, emakumeak, noski, baietz, eta dirua bidali zion, eta gerora konturatu zen iruzurra zela. Hau baino originala horik? Gutxi, benetan. Gotzainaren aiarreatu da bigarren mailan, bai. Baina iruzurra asko daude horrelakoak, ni orain dela gutxi bili naiz pixu bila independentzatzeko, eta alkilerreko hainbat tokietan bilatuz, egon batean idealistan nengoen, eta aurkitu genuen bat oso polita zirudien, ez dakize, haiekin jarri kontaktuan, eta ematen zidan aukera bakarra zen, ez ordaintzen dizkidazu. Lehenengo 2 hilabeteak fiantza moduan, orduan ematen dizut giltza, eta dituzu 2 aste erabakitzeko, ea nahi dezun etxarekin gelditu, edo bueltatzen zizkiezun giltzak, eta dirua bueltatzen dizut. Hombre, etxea ikusi gabe, 1.500 euro, minimo, ematea, norbaitek, egingo zuen. Batez ere, nik eskatu niona izan zen telefonoz hitz egin nahi nuela berekin, ja izan zen, guazen hitz egitea, telefonoz hitz egin nahi zurekin, eta batean WhatsApp ez idaztea mezu bat pertsona horrek, eta prefijoa Rumaniakoa izatea, zerbait ematen dituela osaitxarra dauka, horretako etxe bat, bera Andorran omen zegoen, horregatik ezin zidala etxea erakutsi, ez dakize, eta daude horrelakoak, baina ez dakizen bat iruzur, eta batzuk erresagoak dira sinisten, etxearena erresagoa da sinisten, eta batzuk hainbesteko desesperazioan eroriko dira. Claro, astronauta bat naiz, eta lurrera bueltatzeko dirua behar dut, uste dut, goian bali bat diru nahiko aukazula bueltatzeko. Batez ere, zuk ez ezuleko ordaindu behar. Hori da, zuk agian ez duzu agian dirurik, baina ara bidali zaituenak, izan NASA, izan SpaceX, edo izan Europako espazio agentziak, norbaitek eduki ezagit. Horrelakoak gertatzen dira. Beste bat eta zoritu naiz, eta hau bai azkena izango dela, Telmo Trenado, dela Zumaiar eduki sortzaile bat, ez? Zumaiakoa da bera, eta sareetan ezaguna egin da eduki sortzailea delako. Zumaian bizi zen lehen, eta orain Madrilen bizi da, baina lehenengo aldiz Zumaiatik Madrilera joan martzen zuenean bizitzera, berak saretan kontatzen zuen, zezaiari izan izaten, etxea, lokairu bat topatzea. Eta antza denez baita, etxe batekin hitzartuta zeukan, kontratua sinatzear zen, edo kontratua sinatuta ia da, eta azkenean iruzurra zen, ez? Etxe hori etzen existitzen, edo argazkiak faltsuak ziren, eta orduan hau sareetan kontatu zuen, eta kontatzeko ze aurreratuta zeukan asuntoa kontratua erakutsi zuen, ez? Kontratuaren horriak erakutsi zituen, eta orduan ikusten zen tal, eta sinadura. Eta orduan, klaro, Telmok jarraitzaile asko ditu, eta jarraitzaileetako batek idatzi zion esateko, Telmo, sinadura hori One Direction taldeko abeslari batena da. Hau da, kontratua faltsua da noski, etxea, ez da existitzen hau dena dalakoa, baina eski gainera, sinadura hori, ez da ez da edonorena hartu dute. Kontratua, sinadura Googleetik hartu dute,
Eta One Directioneko abeslari baten sinadura da, eta antza denez, Telmotrenadoren zale hau bazen baita ere, One Directioneko zalea. Bestela ez nola identifikatzen zu sinadura hori ere, norbaitek. Bai, baina, bueno, azkenen musika zala direnak eta bagian zu badakizu Taylor Swiftena nolakoa den, eta orduan identifikatzen duzu, bai, eta sekulako barreak eta txisteak egin zituen Telmotrenadok horren arira. Baina horrela, jazta, iruzurrak, Josune, Bai, bueno, iruzurrena nik uste dut kontatu nizuela aspaldian gazteagoa nintzenean, asko zere gazteagoa, etorri zala Basko Gas enpresa, ez? Hori nizuen kontatu? Bai. Basko Gas hartu ziren barruraino, kobratu ziaten pasote bat, enik ordaindu nuen eskuz, faktura egin ziaten, faltsua zen, eta gero handik, nire ama etorri zenean, en plan de, Josune, baina egin duzutan, ikasten ari nintzen garai horretan, asper eginda, eta irekinen atean plan de, venga, bai, osea, hola, tertulia, ez? Eta, karo, ez, gero iruzurra zen, baina, bueno, en fin, gero nebek kentzen ziaten dirua batzutan, eta usten ziaten hori notatxo bat Basko Gas. Bueno, orain grazia itzen dit, baina garai horretan oso gaizki pasan nuen. Eta, bai, ze kontatu nahi dizuet gehiago, azkenengo 10 minututxo hauetan, bai hasi dela udako denboraldia edo, hemen Gasteizen Gamarra eta Mendizorrotzako igerilekuak ireki dituztelako. Irekita daude urte osoan zehar, baina kanpoko igerilekuak, hoiek maiatzaren azken astean ireki zituzten. Baina, klaro, eguraldi kaskarra fresko hotz izan denez, nik behintzat oraindikan ez ditut inauguratu. Igual akaso gaur pasako naiz gero handikan. Eta ez dakitzuek ezagutze dituzu piztina hauek, Mendizorrotzakoak hor daude, Alabez futbol taldearen ondoko estadioan, eta oso ezaguna dira, baina igual are gehiago, Gasteizkoak ez dienentzat eta Arabakoak ez dienentzat Gamarrakoak dira. Ze askotan udalekutan etortzen dira umeak, udalekutan edo holan eskolaz kanpoko ekintzetara asko datoz, Atxabalteatik, Bergaratik eta holan, ez dakizuek ezagutzen dituzuen Gamarrakoak. Egon zaite? Eskolarekin ikasturte amaieran behin, ara eraman gintuzten. Bai, ez oso ohikoa omen da, bai. Da, itzela handia, ez dakit zenbat metro kuadro dituen, da parke bat bezala, urte osoan zehar dago irekita eta sarreari gabe ere pasa zaitezke, eta hauxe dana kontatzen dizuet, ze Gamarrako piztina hauek, Mendizorrotzakoak egin baino lehen, hortxe aragindoa zen, eta beti, nire amak eta olako oraindikan irudia dauka oso zahartuta daudela, baina berriztu zituzten eta itzelondo daude hauek. Guztira zenbat urte daramatzate hauek? 60 urte bete dituzte Gamarrako igerileku hauek edo parke honek, ez da? Eta horren kontura, ekainaren 21-tik 23-ra, ekintzak egingo dituzte, ospakizunetan arituko dira, jardunaldi ezberdinak egongo dira, eta, ze gauza egingo dituzten, hemen irakurri dute gaur, eta oraintxe bertan junzait, baina esango dizuet, minigolfa badauka, Gamarrak ere bai, txikientzako abentura parkea, padeleko pistak, pilotalekuak, belodromoa eta errugbi eta hondartza voleiboleko zelaiak. Benetan handia da, guztira 1.086 metro kuadroko azalera dauka. Nik hori honekien kalkulatzen, baina behitu. Eta egingo dituzte, jinkanak, urpeko jarduerak, eta haue gauza guztia, waterpolo, petanka, euskal pilota, golfa, hau dana, esan bezala, ekainaren 21-tik 23-ra Gamarrako piztinetan. Sarrera ordainduta sar zaitezke. Ustet Mendizorrotzan, uda hasten denean, ez badakazu abonoa, ez dala posible, baina Gamarran bai, egun bat pasatzeko aukera badaukazu sarrera minimo bat ordainduta. Eta igerilekuekin jarraituz, aipatuko dut, eta ez dut izenik esango, en un lugar de cuyo nombre no quiero acordarme, ¿vale? Ez dut izenik esango, baina hemen Gasteizen nien asasi denboraldian, oraindikan ez naz jun piztinetara, baina bai herri bateko piztinetan egon nintzela aurrekoan, eta zepena gaur hemen gurekin Inigo ez egotea, ze berak ikusi zuen Instagramen jarri nuena,
eta segituan esan zian, kontatuko duzu ez da Josune, eta esan nion, ez neukan ideia, ez neukan asmorik, baina ja, esaten badidazu, bueno, jazta, orduan kontatuko izuet. Herri horretan, nik toplesa egiten dut. Hemen onartuta dago, piztinetan, bai mendizkorretan, bai gamarran, eta are gehiago, zar zaitezke uretara ere, goiko bikiniaren zatiri gabe, eta, bueno, pues antxenengoen, piztinan, eta 4 ordu pasata, etorri zitzaidan soroslea, eta errezepzioko neska, 2 neska gazte, eta esan ziaten, debekatuta zegoela. Duela, 20 urte, gauza bere egin nuen, eta ere atentzioa deitu ziaten. Orduan, nire harridura izan zen increíble, ez dut ulertzen, eta eskatu nizkien arauak, araudia eskatu nian, eta bertan ez atorrez zer horren inguruan, ez errez. Reklamazio horriak eskatu eta ez dare, ez dituzte. Orduan, ja gaur pixkat bareago nagola, ze hau gertatu zen ostegunean, eta ostiralean egoena oraindikan oso bero, deitu dut udaletxea eta esan diate, ez reklamazio horririk ez dutela zertan izan behar beraiek, ni hemen galduta nago, baina kontsulta batzuk egiten ari naiz, eta instantzia bat egin behar dudala. Orduan, geroxeago bidaliko dut hori, baina nire harridura itzela izan zen, ze galdetu nien baina zergatik ezin da. Zergatik, nik nire gorputz zati hau ezin dut erakutsi, eta hango gizon horrek dauzkala nik baino titi handiagoak, eraman ditzake. Osea, zer da, sexualizazio kontu batengatik nork sexualizatzen du. Bueno, hortzen ere hausnarketa. Eta eskatu nien ere mesedez, kontatzeko nola eraman behar dudan, ze baino jantzi mota eraman behar dudan. Noraino erakutsi ditzake ipurdiko zea, ez? Emasaiak, bai, edo noraino tapatu titiburuak, edo... Eta, etzekiten. Osea, egia esan, beraiek esan zuten, argudiatu zuten, iaz, pertsona bat ere egon zela bikinaren goikalde gabe, eta udaletxetik esan zietela beraiek abisatu behar dietela, esan ez hori ezin dela. Nire beste galdera bat izan zen, urrun zeuden gazte batzuk zeukaten musika topera. Eta nik esan, nik galdetu nien, eta musika, eta, karo, imaginatu, hauek gazteak ziren, hau da ja nire impresioa, baina, karo, osea, ni senyora bat naiz, orduan, senyora hori hor errezepzioan, holan hitz egiten, eta beraiek, eta sanian, eta musika posible da? Musika bai, zantziaten bai, eta sanian, bale, osea, musika topera horrek ez du molestatzen, baina nire titiek bai. Bueno, eta, holaxe geratu zen, eta, ez nahiko harrituta, ze batzutan eta udan ere impresioa, esan duguna, komunitate, herriak, batzutan arauak dira oso sui generis, eta, hemen ez du inork egiten, baina zergatik ez du inork egiten. Sartu zinen zerbait esatera, honek badauka lotxarekin harremana eta lotxaren kuntxu bat ere izaten saiatzen dira, ez? Zuri, esaten badizute zerbait, apelatzen dute lotxa horri, eta orduan zuk esatea, en plan, bale, eta jazta, ez taliko ditut eta listo, orduan, ziur nago gutako asko, emakume asko, egingo genukela zela, bale, barkatu enekien, eta jantzi, eta listo, eta gero etxera iritsi, eta damutu egingo ginateke, zergatik onartu dut, eta ez dit, esan zuk behintzat, Josune, ez pentsa, enuenik pentsatu, eta herria da, eta nire, ez dut esango, baina, erraza da asmatzen, eta, karo, enuen nahi, hori ere zabaltzea, nahi dut zabaltzea, ze benetan hausnarketa bat behar du honek, baina ez dut nahi ez da ere olako presio sozialaren pean egon, eta ez nigatik zen niri benetan, bost, bai, zentzu horretan, ez dakit, torretzaidan olako beroaldi bat, eta ondo, baina bai eragina daukala, zure ingurukoetan, ez? Edo, senideak, edo zure alabak esan du, eta horrekin bueltaka ibili naiz, baina bai egingo dut instantzia, zen ikustut honek, bai, behar duela hitz egitea, eta udaletxean, eta zenik benetan ez duala ulertzen, eta hauxe dana izan zen, egoera izan zen, ni eserita, kanpin aulki batean, gainera ezke 2 pertsona zeuden piztinan. Ez que zegoen gehiago. Benetan, esan nahi dut, naiz eta asko egon, baina
osea, enengoela erdian, osea, nengoen apartauta jakinda ere, igual akaso, oraindikan aurrera pausu hori ez zautela emanda. Eta hor eserita, eta, karo, beraiek, holan, imaginatu, kontrapikado batean, datoz, bi pertsona, eta nire aurrean, ni txiki hor, beraiei begira, karo, ni haiei begira, nire titiek ere, beraiei begira. Izan zen, osea, bai, oso gera, bai, eta bueno, holaxe, gutxienez gero jantzen nintzen, eta jo nintzen, eta esan zidaten, baina arratsaldean etor zaitezke eguneko sarrerarekin, esanean ez dakit etorreko naizen oso haserrenago. Eta nahiago dute baretzea, baina bain nahi dizuet zuei esan, nik pentsatzen duena ez dakit zuek ez zaete honen errudun izango, baina bueno, ni lasaiago geratuko naiz, eta uste dut honek eztabaida merezi duela. Eta holaxe, eta horrengo gunean ez nintzen egon nintzen ere terrazan titiak gora, eguzkiari begira eta listo. Ai, ama, baina, bueno, disgusto, ze benetan duela, eta gaina esan nien, 20 urte atzera egin duzu, eta mutila zegoen errezepzioan berak esan zian. Atzera ez duguna egin izan da aurrera, eta esan diot, betxu, hori ere reflexiorako puntua da, zestxekuan ez dute. Baina, karo, gero, ja, legalki ikusita, arauan, ez du olakore jartzen. Bai, hor. Bueno, sin más. Baina, bueno, hori, pixkat, minduta, triste, hausnarketa sakonekin, eta listo. Elkarbanatzen dugu zure hausnarketa, Iesune, eta honekin amaituko dugu saioa, egoizeko eguerdiko 12 gainean ditugulako, baina zure haserre elkarbanatzen dugu, eta orain 4 pertsona gara haserre gaudenak. Bai. Bueno, por cierto, ja amaitzeko azkar baten, gero, kuriosa izan zen, segun horretan bertan, aste honetan, Arabako Foru Aldundiak antolatu du kultura foroa, eta bertan... Segundu dozkazu, Iesune. Itzuli dut, aurkezle izan beharran, ipinidate aurkezgarri. Egun berean, osea, nun estali behar naizen, eta gero hemen diputazioak jartzen du ni aurkezgarri naizela. Chicas, no me aclaro, Vale? Venga, pues ya está. Agur entzule, agur. Gora titiburuak. Keep calm and bigarren kafea.